Deialdi hau da gehien bat, Ferrara itxe egin nahi dutelako eta gu jakin da itxe egin nahi dutela eta berai esplikazio batzuk eskatuta, esplikazio horik ez digute ematen, gainea emate gutaz parre zaidiela eta gainea gure ustez enpresa naiz eta azkeneko urtetan ba, gaizki ibili izana, ba, enpresa hau izteko moduan ez dago, zeren seguridad soziala alordan del dia dago. Jornal guztik pagatuta daude, klientek ere bai, kliente guzti pagatuta dago, pagatu bertzaien guztia. Lanak etorriteie, deitu iteuen lanak hartzeko, gu lanen jarraitzea baukeu, baina behaiek ez duten nahi, motiboa ez dakigu, baina itxo egin nahi dute, eta ba, famili asko, hemen gaudenak eta gero beste famili batzuk ere, kalen utzi nahi digute eta ez dugu ulertzen zergatik gen. Esplikazio bilagatoz, baino ez digute zer esaten eta ba, hoi da arrazoi nagusina. Soluzioa gure aldetik izango zen lanen jarraitu edo zerbaitola, baino beraiek oso itxia daude eta izteko moduan dagoela esate digute. Gaina behatzi sozioetatik hiru ez dute nahi itxi, baino nola gehiengoak itxi egin nahi duen, ba, enpresa bai edo bai itxi egin behar dute. Daude bost sozio jubilauta, hoiei etzaie bat ere inporta ferragistea, zeren beraiek bere dirua badaukate eta igual die. Baino beste lau sozioetatik bi oraindik, osea lau lanen daude, bi ez dute itxi nahi eta beste bi itxi nahi dute. Oso raro iruditzen zaigu, baino arrazoia da, ba, beraiek beste leku batzutan mantenimenduan eta lana egiten dute eta beste iturri batzutatik etorri zaigu, ba, beraiek bere lanpostuan aseguratu duela. Orduan erresena beraientzako zer da? Hau dena itxi, guri kalean utzi eta beak bere azkeneko jubilazio urteak han pasa eta horrela ja beraiek bere jubilazioa ondo bukatzeko. Horrekin beste bi sozioei asko fastidietzei eta enpresa itxi egin nahi due bat ere inporta gabe. Ba, gehatuko ginateke kalen, eretzi bat pertsona gutxi gora bera. Hemen zortzi bai, emeretzi pertsona. Zortzi pertsona, famili batzuk, hemen dauzkazu irudi batzu. Gu, geho beste batzu daude ez du dena getorri nahi, ba, problemak ez aurkitzeko, ez bilatzeko edo. Baina, beste guztiak hemen gaude gure eskubiden zai.